Bueno, a ber, hemen azaldu pixkat... Ingo deuna da Montecristo edari edo koktela esaten dena. Ordun, ontarako hor badakizue ohikoa dela Galizian edo ospeko haundi daukela behintzat kafe likorea, kafean likorek. Bai. Ordun, hori erabiliz, ingo du edari hau. Dela, kafea, hemen dao kafe, patxarra edo likore hori, gehi laranja likore bat. Erdi eta erdi, ingo deuna da erre. Karajilloak itxeko sistema berdinekin. Osa, naztu bi patxarrak eta ero irakita jarri eta... Oida, etxen itxeko izango litzeke kazotxo baten jarri, berotu eta zu eman. Tabernan itxeko izango litzeke esnea berotzeko tutu hortan, berotu eta gero zu eman. Ordun, botako deu, oinarrin, erreta dago, ordun lasai. Hor zaporea bakarri dago. Oida, eta kolorea ere bai. Erdita erdi, bilatzena gustutzen da pixkat. Osongi. Gero, kafea, azukre pixkat botako dut zure baimenakin, bueno, ezin da. Hor bertan? Bueno, bai. Ezin baita zigor, ezin da, igual dio. Baina, azukrea baduk ez negaina, gehiago gara baita ere. Zer nuen zu promesa azukrea pixkanaka kentzen jumar zinela? Nik ez dut alako promesaikin momentuz, zein edaki. Zein da holan patxarra, likorreak initen dina kafeak, irlandesa hori ez da whiskia gehi, izoskia? Ez negaina? Hori da, hori irlandesa. Eta gero da, eskoziarra da, vainilla izozkikin. Eta gero beste aldaera batzuk ere badaude, laranja likorekin valentziarra daukegu. Bueno, Eta ero ez negaina? Bai, kasu honetan, plastako ehar bat. Itxasuntzi baten... Non daude marshmallowak, asteleneko marshmallowak? Non dauden? Ja, ekipoe galdetu non dauden. Bueno, orduan, hori desegiten den bitartean... Probatuko du. Gure... Bira... Usai hona dauka,